Hementxe gode, Ainoa, sukaldian sartuta murgilduta, ezta? Bai. Eta hemen dituzu osagaiak mihi arraina egiteko. Bai. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Limoia, kurina, perexila, mihi arraina eta irina. Listo, osagaiak esan ditut eta lanian hasiko geha, ezta? Bai. Bale, ba. Lehenengo mi arrainai azala kendu zaio. Ja. Kosten dut alderdi batetikan, Bai, kendutaka. bat ja. kenduta daka. Hori da, alderdi bat eukitzen du, azala ilunoa, ez da? Marroi Bai. kolorian eta atzetikan txurila. Bai. Barki. Ondo, dotore, kuantia jantzi, eskularrua. Lehenengo pixkat, Eskama pixka egiten du? bai. Eta gero, hemen moztu. Bai. Pixka saltatu eta gero tire indarrien, ez da? Bai. Bale. Eta bain, nik gitet bi trapo hartu, Bai. eta batek hemendik eutzi, eta bestiakin Tira. Bai, ez soltatzeko, Bai. ze bestela irrizta bitea. Bai. Eta, Hori, eskot. Behiraz, beharki, listo. Erdibirian katiatu zago, baina bukaera ona. bai, Zapio be, gorde beste bateako, ez da? nik behintzat burua mozte jo. Bai. Gogoratu guztioi Zumaian gabiltzala, Gipuzkoan. Hori da, hemen itxasertzeko herri da, oso polita, eta nola ez, baina badaki arraia nola egiten dan, eta freskua eta nabaritzen, ez da? Hori da. Tipaketa kendu. Bai, oain pixkat uretan Uretan, garbiu. bai, hori da, bai, eta odola eta pixkat edu duzu hortxe. Bai. Ondo lehortu, ezta? Bai. Arki. Bai. Hoxe. Listo, dena biziko pasoen dugu. Oain pixkat gatza bota. Gatza botako duzu, hortxe mentxin dakazu gatza. Hori da, bi alderritatikan, ezta? Bai. Tikan. Aquí, vuelta eman. Bai. Eta oain irinakin. Bi alderritatikan. Bai. Hori da. Hoxe. Bi alderritikan. Ondo estali. Bai. Gero sobratzen dara, kendu ingo diozu, ezta? Bai. Hori da, astindu batzuk eman, eta arki. Porque hola kentzen ezunean, amaz hementxin pasatzen Bai. garbira, Hori da, hola pixkatu hola arki. Honek ondo azki bere trukuak, ezta? Hori da, behin baino gehiotan egina. Basta. Entxu utziko dut, Bai. eskua garbitu. Hori da, tabla garbitu duzu baitaren. Bale, eta beste pauso egingo dugu. Bai. Bai. Zua piztu. Zua piztuko izut, zein pizten nahi duzu? Zartagia, ala kazuela. Kazuela. Ez eta gelako kontuak bitartian, lantaldeko kontuak, pixkat, egun hauetan
bueno, pixkanaka ikasten nahi gea, zuen ikastetxeak zer gauza egiten ditun, ezta? Eta bereziki adibidez, ekintza bat, zein aukeratuko zenuke? Erabiltzaitu ordenagailuak, ordenagailu txikiak, eskola 2.0koak, eta gu gaude 6. mailan da, lehen urtean, 4. mailakoekin elkar banatze genituen ordenagailuak, eta orduan, danok eukitzen dugu aukera ordenagailuak erabiltzeko. Ondo. Oso ondo. Bitartien beste pausu bat. Kontu kontari eta hori. Bai. Gurina... Gurina, hori zati bat, ala osua? Ez osua. Osua, hori da. Eta hemen urtu egingo dugu, ezta? Bai. Hori da. Baina bestu gabe. Bestu gabe, hori da. Kolori hartu gabe. Arkia, pixka kurte jarriko diot, bazuk hori zaitu. Bueno, guan esan dezun, ekintza hori adibidez, ulertzen detena da, gauza badala gelan, zeuen artean, elkarlanean ibiltzia, baina baitare proposatzen duna eskolak da, gela bat, beste kurso batekin baitare. Kurso desberdinetako ikasleak ordenadore berdinakin ibiltzea, ez? Bai. Hori egia esan da, asko erakusten du horrek, ez? Bat errespetatzen ordenagailua, eta gero, kurso bat urte desberdinetakoak, zeuen artean beste talde bat, zuk badakizu zein dian ordenagailu hori erabiltzen duena, beste kursotakoak, ez? Eta aukera ematen du ezagutzeko. Ondo. Eta gero ikusten dut hor limoia eta zein berdiozu, zuku atea? Bai, limoi erdilai zuku atea. Bai. Eta kirola, gustuko duzu kirola egitea, o eskolatik kanpo, bai? Hori da, ondo. Arraunian ibiltzen zea? Ez. Pugolian? Ez. Pelotan? Paletan. Paletan. Bai. Ondo. Eta eskolan esku pelota. Arki. Eta paleta, eta dantza, eta neskaen, berezitasun horiek ere, ez dakit ohituta gaude igual paleta, neskak egiten. Bueno, gaur egun ja asko ikusten dira baita ere mutilezkoak, baina euskal dantzak adibidez? Bai, euskal dantzita goten naiz. Ondo. Gatz pixka bota. Bai, bota. Horren aurrezko egiten, ona izango ze, ezta? Bai? Bueno, saiatu. Bai. Eta fandangoa eta harinari? Bueno. Listo. Hori da. Jazta. Eta sartin dantza eta olako gauzak? Olako dantzak? Bueno. Intentzioa jartzen dut eta gero dokua, ezta? Bai. Bueno, listo, pauso eman deu. Eta mila arraina. Bai, Zartagia martxan jarriko dut, ezta? Bai, eta olioa, bota. Bota olioa, zituen berotuko da. Bazkaldu nun bazkaltzen duzu eskolan? Ez, amunen itxia. Amunen itxia, ze ondo. Bai, nintzen, hartuzuk, neman emazu. Bai, ez da interesa zen oso fuerte, bota earki, bai. Ez dela oso fuerte honezko egingo zau, segituan bestu eta erre egingo da. Bai. Hori da. Eta bitartean, gelako beste kontu ikan? Bai, gelako bloga dakau. Bloga dakazuen? Bai. Beira. Eta bloga hortan adibidez, irakasleak ere zartzia badaka, o nola? Bai, hori da, ezta? Bai, igual, gukite bali madeu eskursión bat edo hola. Bai. Argazki bat ateatzen dugu gelakua edo talekua. Eta gero argazkia jartzen dugu eta horrekin informazioa zein deun da. Zer egin dezuen, izan zen, eta hori dana. Bai. Hori da. Eta hori da eskursillo eta junezkeo. Bai. Baina lanako bertan edukidezkeo baitare, ez da festarako eta eskursiotako bakarrekan, ez da? Bai. Igual, txanelan adibidez, guk gai bat aiganean ematen, horko informazioa eta jartzeu blogian.
hande dinuak, eta Hori da. Bai, garai batien guri igual fotokopiak eta horiak ematen ziguten. Eta zuei, ez kasu honetan beak jartzen dizue blogean, Bai. eta zuek inprimatu, hor ikusi, eta horrela zen. Ondo, hori da, gaur eguneko badelantuak, ezta? Bai. Hori da. Beste tenore bat hartu Bai. zazu, erdi buelta emango dio ikusteko, ea inda da, ono ez, bale? Bai. Puntu zerregabe. Hori da, earki, kolore polita, ezta? Bai. Etxien bezalako koloria daka. Bai. Ondo guaz, orden horren eduzten ondo guaztela. Eta guain jakiteko aberrin dadoen edo ez, Bai. tenehoria sartu. Eta errazateatze bali mazu, ondo dagoen da. Bai, jazta. Ya está, tengo dut. Bai. Kanpoa, ezta? Bai. Igual papel bat jarriko, zuzenien ateko dugu papel bat xurgatzeko? Igual papel bat baina. Hola, hobeto. Bale. Zuen, zue itzalita, kontu zerregabe. Hemen ondingo du lana, bertatik berta. Zer nahi, zunik ateatzea o zeuk ateako zu? Eta honekin beste, hau, honekin, xobe artea zazu. Hori da, tenedore bat hartu zazu beste eskuekin. Hori da. Hola, hobeto. Nik hau itxiko dut, ez buelta emateko. Beharke. Mi araña egin da, eta guan pentsatzen dut, saltza, minier saltza botako dizula gainetika. Epelduko duzu saltza hori bizkara? Hola xen. Hola xen, ezta? Orduan aurkeztu egingo dugu. Hemen platera, hemen dakazu lehen gogoa, mi araña. Kontuz. Nintentziko du papela. Bi alderriak politak. Bide ikusi, Bai hau, eta baita bestaldi ere, kolore politekoa, bideak. Baina hau aukeratu duzu. Bai. Bizkat ere duzu da. Hori da. Ez guantxen gogoratzen nahi zuk ere, osaba dezula zukaldaria, Bai. Maixua. Bai. Hemen izan da baitare. Maixua da, Leioako eskolan. Bai. Zuze polita, ezta? Listo? Perejila. Perejila nikutua. Mi araña, arraia bezain fina egin du platera. Hemen zen. Itxura honekoa eta berala gatoz hau daztatzea, hori. Gure xefaren azken ukitua, mi arrainari azala kendu, gatza eta irinetatik pasa. Gurina urtu eta limoizukoa gehitu, guztia berotu. Mi arraina frijitu, saltza gainetik bota eta perrexilarekin apaindu. Hori da, daztatzeko prest, Arraia freskoa, mi arraina. Gauzat izango dizut, mi arraina da nire arraietatikan favorituena, izango nuke. Eta era guztita, bai parrillan, lehengo minier, betiko eran, sukatzeko saltza, saltza goxoa, favorituena da, ea nolako da. Fina. Beste saltzi txiki bat hartuet. Hau, daztatu bakarrikan ez, hau berda, jan, fazilokoa, oso ikan. Ezu, zumaiti zatoz, Bai. eta, barkatu, zoragarria da, zoragarria, freskoa. Freskoa, arraia freskoa eta hola, tiesoa, gorra, izan behar du bezala. Ona, benetan ona. Gelakoai gorantziak bialdu, ezta? Bai. Zuk gela nola zan, LH? LH zeia. Zeia, osondi ba, Bai. gelakoai, guztiai, ezta? Bai. Hori da, beak zeundo oporretan, zu gaur lanian, baina, hortik aurrea, oraindik ere, baitu zu egunak, ezta? Bai. Hori da, azte santuan, eharki asko. Ainhoa, benetan, mi arraina dao, zoragarria. Horaxen jarraitu egiten, eta gurasoei laguntzen itxian. Gurasoak iseri mailan eta zu zerbitzatu, ezta? Batzuta makarrika. Bueno, bagoaz, Ainhoakin amaitu dugu, baina guan, Mikel dator, desiatzen dago Mikel bere platera egiteko, badator zuek gure zaion, da bere ala gatoz.